Atzo lehiatu zen Aiarako mendi duatroia arespalditzan. San Prudentzio jaietan ezenez jokatu, data saldatu dute eta Euskal Herriko mendi duatroien zirkuituaren barruan egin zen. Parte hartzea arrakastatsua izan da eta astebete lehenago kirolarien kopuruaren mugara heldu ziren. Edonola ere, Iñaki Isasi Flores izan zen berriro probaren irabazlea gizonezkoen artean. Emakumezkoen artean, aldiz, Maili Mujika gailendu zen. Sekretoa bizikletako sektorea zen, ez? Nahiko teknikoa zen, bidezidor pilo zegoen, eta jarri dira purtso bat txarto, labainkorrak, eta hor banekien beste txirrindulari batzu baino azkarrago joan nintekela, eta saiatu naiz korrika ondo egiten, eta mantentzen distantziak aurrekoi, eta gero bizikletan topera joaten leku horietan. Josu ere oso ondo ibili da, bosgarren sailkatu da, Mikel txarrago pasatu du, baina nahiko ondo egin du eta taldez ere igo gara lehenengo postura. Egia esan nahiko ondo portatu da jendea, nire ustez, ez? Beti ematen du apurtxo bate olako, beldurra edo, ez dakiz, olako gauza bat antolatzea, baina Euskal Herriko mendi duatroi zirkuitoak esan zigun, animatzen ginen prestatzera, eta apirirean egin ez genuenez, animatu ginen eta protokoloa jarraituz eta ikusi da jendea gogoz etorri dela eta nahiko ondo moldatu da protokoloan, ez?